Itxaro Borda, Baionan jaio zen, 1959ko martxoaren 29. Bere haurtzaroa Oragarren igaro zuen, be Nafarroan bere familia hangoa baitzen. Gaur Cordeliers kalean bizi da, Baiona txipian. Bere ikasketak Donapaleuko Jean Errekarte nekazaritza lizeoan hasi zituen eta historia lizentzia bat lortu zuen DEA batekin. Parisen, Maulen, postari bezala lan egin zuen, gaur egun Baionako Saint Espiritu bulegoan. 80ko hamarkadan Seaskako eta Mauleko ikastolako gurasoen elkarteko presidentea izan zen. Gaur Baionan bizi da. Bere lehenengo poema, 1964ean agertu zen Herria Astekarian. Ondoren, Euskal Herriko hainbat aldizkari eta egunkaritan parte hartu du. Bera izan zen Maiatz aldizkari literarioaren sortzaileetako bat, Lucien Etxezaharretarekin batera, eta egun abentura jarraitzen du. Urteetan zehar, kolaboratzaile izan zen egunkarian eta berrian eta gaur egun argian. Europako hainbat hizkuntzara itzuli diren lan anitz ditu. 2002 urtean Euskadiko saria jaso zuen 100% baz. Eleberriarengatik aurten ekainaren 8an Bilboko Arriaga Jauregian liburu horren irakurketa jarraitua egin da eta Bordeleko Euskal Etxeko ikasle batzuek ere hartu dute parte irakurketa horretan.